Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur, musika sorkuntzari buruz arituko gara, Olaia Jantzirekin. Ongi etorri, Olaia? Leiepe, atxaldeon. Zer modu zaude? Ongi, ongi, aitzongi, bai. Gainera hemen niaia familian, ez? Bai, hemen lagun bat zuekin da bilelan, eta kamara atzin, eta bai, agitz laguna dut, orduan, gustora. Hemen ja lasaiago, azkera etortzen zara, baina ez da horrelako, gainera ez da plato handia, ez. Ez, egierran, bai, familiarra bezala ditzen zara, eta bai, lasaitzen dit egierran horrek ez nago ituratu, leku handitan eta deus olastera, orduan, holako leku txikitan gustorago. Gustorago sentitzen zara beti txikietan? Bai, ni bai. Holtza gainean ere? Ni bai. Bai? Bai, azkenin badut beldur esteniko importante bat. Bai, Bai. Eta horrek azkenin, batzutan bai limitatzen ditez, jotzeko momentuan eta niztan, igual itxean bakarrik edo lagun hartina sortzen alduzuna, kanporateri eta jendingati bakarrik, me puede sonar muy diferente a lo que hago, ez? Bai, Bai, eragiten aldit. Baina, bueno, bai, ohitura falta izaten alda ere, ez naiz kontzertutan astero ibiltzen, eta orduan, nik uste landuzkero, ez? Lasaitzen jango nintzela, minio... Bueno, egia da, ez dugu esan, baina ez du musikaria zara, ez? Horrela, definituko zaitugu. Bai. Behintzat, artean arloan, behintzat bai. Gero gara mila gauza, ez? Hori da, bai. Arte mundu, bai. Musikara dedikatzen nahi, bueno, gustatzen zait, bai. Eta egia da diozuna, ez askotan gertatzen dela horrelako, bueno, batzutan da lan bidea, beste batzutan ez da berez zure lan bakarra edo zure lana, ez? Orduan, beste gauza batzuekin partekatzerakoan, gero, ohitura falta hori, batzutan, eta zaigu ez, holtzara, igo behar raiz berriro ere, eta, ostia, duela, igual, iate bat ez naizela igotzen, ez? Eta hor nervi horiek, Bai. Gero ere, ez, zure burua seguru sentitu egiten duzun hori, gustatu do ez gustatuko berez, ez zaita emertze inporta, azken egite duten nire ongi egiten dialako, eta laguntzen dit pil bat desagoatzera eta hori, minio egia da, beti badugula horrez, gustatuko zaie gustatuko, edo nahiko ona naiz onati gotzeko edo ez, edo juizio txarro egiten dizkienak ez, mundu, nik uste nik behintzat bai, nire buru hori. Bai, orokorrean beti egiten dugu, ez? Hori da, inseguridade momentu horiek, bai, hau izan da, zaila, ez? Bai, bertigo bastante ematen du, bai. Mio, bueno. Eta txikitatik izan duzu gustua musikarekiko edo? Egiaren, bai. Ez dut haunitz esplotatu. Bale. Txikitan, bueno, bai, edozein aurrek bezala musika mundu, nitraldun musika eskoleko bide normal hori, ez? Solfeo, gero txistua jotzen hasi nintzen urte bat. Bino, aldi berin jotzen un treketixa. Eta treketixa ikasten un klasik ematen ditun, eta horrek gehiago tituzian dola que sea, eta utzi nun txistua eta solfeo utzi nun alde batera, eta treketixakin jarraitu nun urte batzuz, baina, gero ja utzi nun dena, gazte izatera jetu nintzen, eta bai, gertatzen da, ez, momentu hori non gaztetan, batzutan ez? Bai, eta gero ere formatu igual zen pixko formalagoa, edo klasetara joan, jotzeko lau fandango, eta ez duzu zuria bihurtzen instrumentori, edo zuk gustoko itxuzun kantak jo, edo zen estra eskolar bat bezala, eta talde batera utzi duen. Baina egia da nera makadidez, nera gusten zaio pila bat abestia eta horrela, eta beti txiki-txikitatik kotxin aspertzen nintzen eta beti divertitzeko modua zen abestia. Bai, Bai, niretzat bai, beti oroitzapen horiek jut. Eta bigarren ahotsak ateri, nera bari gusten zaio hori pil bat, hacer los duos eta horko gauzak, bai. Eta niri gelditzu zait, edo gustatu izan zait, bai. Eta adibidez, bigarren ahotsoiek eta ateratzeko, zuk naturalki egiten zenuen, naturalki ateratzen zitzaizun, oktaba bat zer den, eta imaginatzen dut momentu horretan ezenekiela, ez? Ez, orain ere ez. Ja, normal. Bai, eske musikari asko daude, ez dutela berez formakuntza... Hori da, formakuntza formal bat, ez? Ez, nik ez dut. Bueno, solfeo bere garaien emanu, no me quedé con mucho, la verdad. Ez, niri berez
ezakit, belarriz edo ezakit, igual aditzez, nio ateitzen, bigarren hau eta beti ateitzen ditut belarriz. Osea, ni la teoria no me la sé. Gitarrera jotzen dut akordik eta memorizatu ituztelako, mino de notas note hori, ez dizu solasteko ez. Osea, no zen autodidakta izan zara... Bai, ni abesten dutena eta bertze erabiltzen dut bi pedal eta horrela, bueno, pedalak eskukin erabiltzen dut, mino, bi mai bezala dena egin dut nire aldetik ikasi dut. Bai. Erraiztasuna badut ere, egia da, belarria badut. Hori berezkoa izanen dutela uste dut, eta perkus eta dena hartzeko momentun erraisago iten zait, nahiko erraisa iten zait. Eta uste duzu, beharrezkoa dela formakuntza formal bat izatea? Orain haietzen ari zait puntua, nik uste, dena egin dut impulsiboki, naturalki sortzen zaitena, erraistasun hori badut ere, mino egia da gehiago ikasi nahi duzunin edo ja zerbait konkretugua bilatzen duzunin do, nik uste baietz. Ez formala, mino bai espezifikoa edo bai. Zazkerin abantzatzia da askoz ez mantxo egiten duzu dena, ez? Eta frekuentzia kontuk edo grabego, altogo, ez dakik gauzak hori da mundu bat, ez? Orduan, bai pasatzen ari zaitela, pixkot sortzen ari zait behar hori igual. Bai. Azteko zora gehiago ikasten edo, bai, nori ikasten teoria hori ikasi eta garbi izan, bai. Berez igual ez, hori, bai, niri behintzat sortzen ari zait. Bai, grina edo. Bai. Gero, esaten duzuna, ez, azkenean, batutan, azten gara igual bestetik, ez, osea, teoria hori edo formaltasun horretatik. Bai. Eta, karo, horrek ez digu berez motibatzen, ez? Hori ikusten digu igual behar baten moduan edo, ez? Gazteagaren joa, aita dama edo delakoak apuntatu nago ontara eta joan behar naiz azte azkenero, ez? Baina, karo, gero ikasketak hautatzen dituzunean zuk, naiz eta teorikoagoak izan, formalagoak edo tostono lo que sea, baina zuk hautatutakoa, ez? Igual, gehiago ikasten duzu eta erabilgarriagoa da, ez? Bai, nik uste bai, ez beharren arabera ez ikasten joan, eta bai, bakoitzak bere teoria ikasi ez, azkenin bakoitzari gehien interesatzen zaiona, edo bai, beharra sortzin ikastia, osea, niretzat bai da interesgarrigoa ez, txikitan da, zerbait imar duzula bezala, ez dakit Nikola bizitu nun, eta sartzen zara jakin gabe gustatzen zaizun eta izun gustatzen, ez? Eta hori klasi dire superotzak eta ez dakit ditze politago bakoitzan prozesu hori ez lehenengo ikasi eta gero jo, hasi jotzen eta ikusten baduzu behar duzula ikasi eta ez dakit ez. Baina dena naturalki iten dute giarran. Eta gero izan zenuenean gaztaro edo horren, ez dakit, baztertze hori, ez? Non izan zenuen gero ezagit, grina berriro ere musikan jarraitzeko edo sortzeko edo ikasteko? Bale, gazte, bueno, adolescentzia, pues egia da, adinak ere ez, pues hor, eratentzeko musika talde berritara, ez dakit makarriago ziren taldetara eta hola, eta sortu gerun talde bat, bilagun, abesten gerun bilagunek, bertzelagumak gitarran, bajo eta bateria dena genuen. Eta hor, hasi ginen versiones makarras de kantu zarra eta horrela, una makarrada graciosa. Eta hor hasi ginen ez dakit, eske beti gustatu zaigu lagunen artin eta hola ere, ez dakit, badu lagun pare bat beti abesten ibili garenak, hori, nire lagunak errango dizu bertela ere, hori beti izan dugu afizio hori. Gero denborara hasi ginen kantu zahar bazkariak eta hola iten zirenak herrian eta inguruko herritan eta horrela, abisatzen ziguten, bazkabesterako edo. Hori da, gitarra batekin da hola eta abesten genuen, eta gero ja, ez sortu zait beharra edo gogua, ingurunera izan batxut lagun musikarik, orduan beraier ikusta eta sortu zitzan txirrinta hori. Eta hasi nintzen, Iruñan ikasten egon nintzen 2 urtez, eta pisun hemen hasian ez nunez lagunik ez nekin nora joan, eta gitarra hartu eta hasi nintzen bakarrik ikasten. Akordi begituz, eta tutorial eta tras tutorial. Bai, zan YouTuberekin, ez? Jo, bai. Bai, egia da gaur egun. Azkenen, nik ikasteko ibiltzen dut pila bat, bai. Eta hola xe, eta ja ez dut utziko ere musika... Ez dut utziko, oza, argi duzu? Bai. Bai, ze ongiten dit. Neri lau hitzetan zerbait, nire sentimendu bat o sensazio bat esplikatu eta kantatuz, kamuflatu, nire sensazio direla edo ez, ongiten dit. Eta bestik ongiten dit, ez dakit orduan ez dut utziko ez.
Eta naiz eta zuretzat izan, osea, zuretzat zer da musika, edo nola ulertzen duzu musika, osea, zure etxean bukatu daitekeen zerbait da, edo beti jendearekin konpartitu behar duzun zerbait izan behar da? Niretzat printzipalki da etxean egiten duten zerbait. Egia da, ez baduzu inoiz feedbackik edo ez baduzu inoiz deus irausten ere frustrantea izatera bihurtzen aldela. Azkenin, egiten duzun hori irautsi behar da norbaitek ere zerbait bueltatzeko, ez? Azkenin, bertze dozen lan edo iten baduzu, izaten aldatzen alda gauza, ez delako hain bertzinganak irausteko zerbait, edo, jo kise, adibidez, lan mota bat eraikitzen duzu zerbait, sortu duzu zerbait, balio dizuna, etxean egiteko lanen bat, edo lo que sea, bale, hor da zure, ez, hor ikuste duzu balio dun, edo ez dun balio, edo gustatzen, osea, bai, musikakin nik ulertzen dut ez baduzu irausten inoiz, ez duzula jasoko, ez? Ez irribarre bat, ez baina mierda, edo deus. Enegar bat, o bai? Bai, eta batzuen behar dela, ez, feedback minimo hori segitzeko edo errateko, bire, igual hau, bide honetatik jarraitu behar dut gehiago edo ez. Orduan, nik berez egunerokotasunen itxin pila bat iten dut, gustatzen zitena da sortzia. Mino egia da, ez bazagon aukerarik inoiz azaleratzeko edo musika hori, igual ez zela hain motibantea izango jarraitzia. Izan duzu noizbait horrela asko goratzen duzu momenturen bat publikoaren norbaitekin, ez? Konpartitze horretan, azaleratze horretan. Ni lehenengo kontzertua dut, bai, Dokan izan zen, Donostiko kafe, bai. Lehenengo kontzertua Dokan, Bai, potente. sobera potente. Ez nekin non nintzen ere, Gauza da nire, badut diska bat, grabatu nun diska bat lagun batekin, eta bialiko dizuet, antzi zaitek artean bialiko dizuet. Lasai asko, bai. Eta berekin grabatu nun, eta bera justo zagon, diska bukatu genuen, eta denbora batera, berak aterazun bere diska propio, bere taldekin. Orduan aurkezten ari zen diska hori, eta proposatu zian, Dokan jo hartzula, eta aber animatuko nintzen abestera. Eta badut oroitzapen bat, nire beldurrak hainbertzekuk ziren, etorri ziren nire gurasuk, eta gura amazagon, nim niokerragon ikuste, ai ama, pero ¿dónde te has metido, ez? Eta nire sensazio horrekin sartu nintzen, ateri nintzen, aberastua, bai, eta bira, estenatokia altua zela, jendia ez nun ikusten fokungatik, eta nire gauzoiek ez ezki bat ere gustatzen. Zan duzu ez, formatu txikian nahiago guztura. Bai, formatu txikin edo maila berin, bai. Eta hainbertze jaso nun hori, publiko horren aldetik, eta bazauden ezagunak, eta ez ezaguna unitz ere, eta nota bat idatzi ziaten diskak saltzen ditun, lagun maila zen diskak saltzera, eta nota bat utzi ziaten segi horretan, ez dakit, gauza horiek ez, lehenbizko aldi hori holko bertigukin joan nintzela, itxera voltatu nintzen, bertigo hori, bai, eta maitatua eta dena ez, eskertua jende horrekin, bai. Esaten dute ez, gauzak egin behar dira, nahiz eta beldurrarekin egin, bai, gauzak egin behar dira ez. Bai, Zebestela... Bai, bertzela, eskazten deus eginen azkenin, ez? Eta gertzen daizu askotan, ze, karo, holtzak du horrelako, hori izaten duzuna ez, jasten duzu horrelako maitasuna ez, jende guzti hori zuri ez, maitatzen, eta da, ematen dizu horrelako adrenalina punto nahiko potente bat, ez? Eta gero, izaten duzu joia edo normalean hori erabili dezakezu gero mantentzeko jarraitzeko? Fisikoki beti izaten dut kriston joia kontzertu eta gero, egia da, jo arte nago, otan ez bi egun, eta dena, lehenagotik egun pare batzuk, lehenagotik ere ja boaldu da, eta urduritasun bastante handi batekin, eta beti jota gero, bukat ongi doa izki, bajon fisikoan neke bat sartzen zait, beti. Animikoa ez, egia erran ez dut, bajoirik izan nola kontzertu bat gero, ez. De hecho, gehiago... Gora, ez? Bai. Animatzen dut segitzera edo, bai. Eta gero, diska horren hori egiteko momentu hori, nola llegatu zen? Zazken hori baita ere inbertsio moduko bat, ez? Bai. Denbora, dirua, guztia. Bai, lagun honek egierran bere itxin grabatu dit, eta ez dit kobratu, bainateri zordiot, ez dakiz zordioten. Lagundu dit pila kontzertu lortzera, proposatu du nire burua lekua uniztan, ez dakit, eta hori beti eskertuko diot. Sinistu duzugan atope. Bai.
eta kriston lana egin du ere, azkenin orduk dire, nik grabatzen nuen, mioiak grabaketa ordutaz aparte masterizazioa, edizioa dena, sartu zituen ordu batzuk. Orduan diru aldetik inbertsio etzen handia izan. Egia da, banitun abesti pila horiek nik sortuak, eta baina nun nolabait gorde. Gehien bat, ez igual kanpora zabaltzeko gehien bat, zerbait izan ni sartzen naizen egunin edo sartzen banaiz, hori, aietziaguna aditualizatea besti horiek, ez? Aditualizatea hots gazte horrekin, ez? Pues dena, gelditzia nomait plasmatu pixkot nik egin nituen kanta horiek edo lo que sea, bai. Eta zer montatako diskoa da, nola definituko zenuke musika horre edo soinuak edo... Da, diska lasai, musika lasai egileko diska bat, diskan izenburua da errateko modu bat. Orduan, pues, beinatetan ere hartin grabatu dugu gehiena, bai, bajoa eta hola lagun ematek ere sartu duzun, harina, niretzata, bai, kantakta dire sonido aldetik aitz harinak, aitz suabik dire, goxu, erraren nun. Ez dakit nola definituko nun, eskezakit, karo, nire burua... Claro, zaila da askotan, ez? Bai. Naiz eta hor, zure asko jarri ez, zure barneko asko jarri ez, gero definitzea zaila egiten zaigu. Bai, lehenko egunin errantzen lagun batek, laguna da, minio oraindik etxean ikusi abesten eta deuz, eta abesten ikusi zian herrian, eta errantzen ostro laia txokatzen dit, ze aparientzia aldetik igualez, gogorragoa idubin dut edo... Makarragoa edo, bai. Bai, makarragoa edo lo que sea, eta abesten astentzaren arte, baduz, erraten dira, fusionatzen duzu makarrismo hori aparientzian eta goxotasun bat abesten, eta hori erraten zian, zela berexia zela hori, nola aparientzia horrekin ere, abesti eta musika goxoa sortzen aldun persona batek, ez? Claro. Bai. Ez ki interesgarria da hori baita ere, ez? Beti, ez kanpotik ikusten dugunean jendea beti. Bai. Baitugu aurre ikuspen batzuk edo imaginatzen dugu modu bat, ez? Bai. Baina azkenean gara 1000 alde, ez? Bai. Eta nik adiez hori, nintzen inoz planteateko, que se me ve dura edo la makarrilla godo, eske niretzat adibidez, ez dakit kurioso izan ez du inoz pentsatuko ikusten zitzaidanik. Eta bira, ez dakit bai, kurioso ditu zitzaidan komentari hori. Eta sorturako orduan, nondik sortzen duzu edo, zein da zure inspirazio iturria edo iturri nagusia? Berez, leheno, hasiera batin musika aditzin, musika entzutia. Zen, sortzeko erabiltzen hori, hor ikasketa prozesu batik nago, zen beti sortu nahi dut, eta egia da hasi frustratu eta utzi barra dutela, ez? Egia da tristura momentu edo haserre momentu horiek, ez? Beti erraten da, ez? Beti idazten dut tristen agonin. Ni saiatzen naiz ez, ze badut fama de melankolika. Hasiera batin, beti abestik eta gustatzen zaizkidan, igual rollo tristego bat edo, ez? Me negué a tener esa hori, eta hasi nintzen zentratzen gainera hori, konkretuki tristura hori tristura horretatik ez idaztera behintzat. Orduan, ez dakit, sortzeko, dozen momentuan astalan nahi sortzera. Gehien gustatzen zitera da hori. Sortzea. Bai, sortzia. Oain bai ditut aparato batzuk ere bai, hori da bertzen mundu bat, orduan da. Orain bai, baina asko abetzen ari dira. Bai, gero eta gehiago ikusten dire bai. Ni gerantek dut urte batzu ja luperra buklan grabatzen duen aparatu bat ibiltzen, eta baina erosi dut kaja de ritmos bat. Ritmo kaxa bat, edo zein larran entzen euskaraz. Orduan, perkusio horrekin sartu nahi diot, hori lehenbizko ikasi beharra duzu, eta gero ja da, sonido mundo berri bat, fusionatzeko nire lehenoko doinukin, edo, orduan, hori, nahizte izan sortua duten kanta bat, ja aparatoiekin, orduak pasatzen, bai. Orduan, hori da gehien gustatzen zaitena berez. Orduan, hori prozesua, eske beti sortzeagatik, ez dut garbi ez da ze sensazioetan edo idazte duten erraixago edo ez. Ez dakit. Sortzaia naiz egia erran. Abeslaria mio gehiago errango nuke. Begira, igual hasieran musikari moduan definitu zaitut, baina igual sortzaile moduan, ez? Bai, musika sortzia bai. Da gehiago gustatzen zaiten, igual bai. Eta orain, ze ari dira horrelako, ia ez dakit entzun duzu, ChatGPT hori behintzuna dago pila bat, baina orain inteligentzia artifizialarekin eta ari dira
baita inkluso musika eta sortzen, ez? Eta abeslarien ahotsak hartuz, eta hori, oso antzekoak, inkluso berdin-berdintxoak diren ahotsak sortzen artifizialki, ez? Orduan, jende horren dago galdezka, ez? Ekartatuko da artistekin edo sortzaiekin? Ja. Nola ikusten duzu hori? Beldurra ematen dut, egiarra, ni gauza realen aldekoa naiz, ez? Aberatsa iruditzen zait pertsonen ahots desberdinak entzun ahal izatea eta jakitea aparato batek sortu ahal izango dula denentzat ahots perfektu bat edo, ez? Izango den, ez dakit, niri beldurra ematen dit, ez naiz gauza horien aldekoa bat ere. Sentitzen du, dio, inteligentzia artifizialan mundu hori eta ja ez bakarra musika mundu, en general, zenbateko, pues hori, eske gaina avanzatuko du, bakarrik ez, ikasten joaten delako dena, inteligentzia artifizial hori. Orduan, nahi beldurra ematen dit horrek denak. Realidade hori galtzia, ez? Esentzia hori galtzia. Baina, zuk uste duzu, egongo dela momentu bat, non zuzeneko bat, adibidez, hori ordezka... Azkenean zuzeneko bat, ez? Bai, zuzeneko bat da. Azkenean, pertsona hor dago ikusbarra duzu, ez? Ez da bakarra bestiak aditzia. Abestari hori ikusi, espresio nola mugitzen den, musikarik dena, ez dut uste, ordezkatu ahal izango denik. Zuzeneko hori, minio, karo, eske ez dakit, ez dut pentsatu egiarra nola izango zen, ez? Etorkizuneko mundu hori. Bai, ez nintzen planteatu ere sobera hori zuzeneko izan ze gertatuko den, edo noraino ordezkatuko duten pertsona baten, edo musika talde batek sortzen aldun kohesio hori edo, ez? Ez dakit. Ez dakit ezun. Ja. Ja, pues bira, ez nintzen planteatu egin ez, bira. Reflexio bat badut iteko. Bai, mira, pues igual, hemen denbora batera badago. Me cago en la artificial, la inteligencia artificial ahí. Pues ez dakit, bai. Eta gero, lan edo lanbidetzat edo hartzen duzu zuk hau, edo izan da hobi eta orain da pixka bat erdizka edo nola? Ez honetaz ez naiz inoiz bizi izan, eta ez dut uste bizial izatea, ez dut denbora honitz ere ez, pues azkenin bertze zerbaitera dedikatzen bali mazara, ez da denbora honitzik gelditzen hainbertze avanzatu edo ikasteko edo sortzeko, sortzen ibiltzeko denbora guzin. Ez dut pentsatzen bizitzea eta ez naiz bizi. Nik beti indut lan aspaz paralisi zerebralan munduan. Oain eszedentzia ez nago urte bat hartu dut eszedentzia bat. Eta hori. Eta beti dedikatuko diot musikari denbora bat, mino ez da nire bizitzeko modua edo, ez. Eta inoiz, planteatu duzu inoiz aukera moduan, hau da, izan da beti como, ezinezkoa da, beraz, alde batera utziko dut, edo da gehiago, ez dut nahi horretaz biziz, ez dut musika nire bizimodu edo iturri ekonomiko bezala ulertzen, edo... Ez dut inoiz ez pentsatu. Beti ez, azkenean haunitz gustatzen zaizun zerbait, edo horretan ongi sentitzen zaren zerbait hori lanpostu bihurtzen, ez dakit, niretzat bai izango zen zerbait positiboa, ez? Hainbertze gustatzen zait. Egia da egunerokotasunin behar bihurtzen den hobi bat, igual ja hobi zatez usten aldula, beldur hori ere emango zian. Mino, hombre, pues bai, gustatuko zitzaidan. Ez dakit, gustatzen zaiten gauza, hainbertze gustatzen zaiten gauza hori eginez, bizializatea, ostia, niretzat bai izan entzen lujo bat. Gero izango txu beralde txarrak eta musikari haunitzek errango zidaten. Ez dakizu zer erraten ari zaren, mina, bueno. Ni nire ikuspuntutik, bai, gustatuko zitzaidan egiarran. Beraz da pixka bat, nola gizartean ez, zailtasun hile gauden, ez? Bai. Horretaz bizializateko eta horren aldeko apustu egiteko... Bai, azkenin ez da baloratzen, nire ustez kultura generalin, ez dago baloratua, ez dugu horregatik ordaindu nahi, ez dugu dirurik utzi nahi hortan, baina, bueno, niretzat bai beharko zure espazio gehiago izan, eta azkenin bizi guztitan badu bere lekua, bai musika, bai edozein artek ez, denek badugu
momento bat hori bilatzen duguna edo horreri esker hobekiko egoten algarenak. Orduan, bere baloria ematea iruditzen zait beharrezkoa eta iruditzen zait gaur egun ez ez. Osea, aitzaia dela musika mundun edo arten edo zein esparrutan hori. Baloratua sentitu eta horretaz bizializatea edo aitz gutxin sortia dela iruditzen zait, bai. Eta zer dira zure ustez gizarteari ematen dioten, arte mota horiek ematen dioten onurak edo... Pues hori, eskerran, niretzat, adibidez, musikan kasun, musika leku guztietan dugu. Jaiotzen garenin musikakin lukartzen digute, sehaska kantekin, jo que se, eske besta egiten dugun musikakin ospatzen dugu, triste gauden musika, beti badago musika bat de fondo, bezala gure bizitan, gusto bateko edo besteko izaten alda pertsona bat, musika baloratzen duna pila bat, edo ez duna baloratzen, seguro, kantaren bat, gustoko izango dula, edo kantaren batek oiolarruren jarri diola nozpait, ez? Eta niretzat sensazioek egia da ni aiz sensiblia naizela, eta orduan dena dut a flor de piel bezala. Niri zerbaitek sortzia oiolarru hori, niri haunitzerra nahi dit, ez? Sensazioa hitz indartsu bat sortzen ari dizu barrenin, eta azkenin, sentimendu bat islatzeko, edo azaleratzeko, edo gordetzeko, edo dentako balio izaten aldu. Musika doinu bat, erritmo bat, edo zein gauzak, bai. Eta nola balioztu alditu, edo duten balioa, nola manan dioguten balio hori? Ez gizarte moduan, ze pausu eman behar ditugu, hori lortu ahal izateko edo? Niretzat, espazio gehiago eraiki, horrelako aukera emateko bai musikaldetik, bai edo zein arte hori esparrutan. Baloratu, konsideratu bizimodu, lan bide bat izaten aldela, lan haunitz badula denak atzin, lan haunitz dula, eta ez dakit, musika hor egoten jarraitzea nahi badugu, baloratu behar dela, ez? Azkenin denak ulertzen dugu lanin ikusten dugun zerbitzaria edo ez, diru bat kobratzen ari dela, horregatik egiten dugu lan, bizi behar dugulako, ez? Niretzat bai, ez bakar ekonomikoki, bai gizartin espazio gehiago mamartzaiola, ez? Gauz hori azkenin denak baliatzen gara musikataz, eta ez dakit zeinan genuen hori gabe, egia erran aldatuko zen gauzan ikuste. Gero baita ere, programa hau sortu zenean, azken izan zen baita ere COVID egoera horretan, non ez, geunden hor guztiak etxean eta musikaren artistak orokorrean, ez geratu ziren lana gabe. Hori da. Eta jendako ez zegoen horrelako... Aukerarik edo... Aukerarik ez da, horrelako hori. Ja. Haien kasuan izan zen como, ostras, ez? Orduan, klaro, ziren como la última mierda esaten moduan, ez? Pues bai. Baina, aldi beren ikusi zen, ze beharrezkoa zen jendearentzat, musika entzutearena, eskatzen zuten, ez? Kontzertua ezagik zer, edo jalea ateratzea eta jendea balkoietan jotzen zuenean, ez? Edo pelikulak edo liburuak izan ziren, bueno, ez? Bai, hala da. Horregatik hori da. Ikusi genuen, ez? Beharra. Behar bat dela. Baina gero, aztu dugula badirudi ere, ez? Segidan. Gauzak ez dira asko aldatu. Ez. Eta hortako ere ez dakit nola itxutzen gaituzten, ez dakit mino. Bai, hori da, leheno aipatu duten importantzia hori ez, azkenen badula gure bizitan parte handi bat, eta nahiz ez garrantziarik eman, ze garrantzia ematen diogu gauza material edo produktibogoak izaten aldirenei, ez dakit, idutzen zait lagunt, bai, espazio gehi eman orokorrin laguntzaldetik ez ukerran duzuna pandemia bat erteak eta hori, mundu horretan bizi den pertsonak ez inolako rekursorik izatea ez nora agarratu edo nora ez dakit, eta mundu hori gainera nik nire aldetik erratzen dut materiala eta erostia eta da lokura bat, osea da dena supergarestia, ez dakit azken, eta beti edozen lekutan jotzeko da dizute regateatzen alik eta gutxina kobratzen baduzu hobei, si no cobras mejor, te damos la cena eta de lujo, ja, baina eske gero azkenin ez, behar du gitarra bat, behar dut pedal bat, behar ditu kabli, behar txuzu gauza honitz, eta pertsona bat hortaz bizi eta dirua izatea gauz material guzti hori erosteko, niretzat da utopia bat, jatxun gaur egon, orduan, pixko laguntza gehiago edo presentzia gehiago gizart, iruditzen zait beharko zula, bai. Egira, honen arira, nik normalan galdera uste dut bukaerarako, baina beti aurreko gonbidatuak egiten du galdera bat urrengo pertsonaren dako, bat egin barko duzu. Honen arira,
kobratzearena, ez Bai, kobratzearena, bai. afariagatik, edo Bai. hobeto ez. Aurrekoak ere izan ziren musikariak eta utzi zuten. A ber. Zenbat aldiz ordaindu dizute drogarekin. Zerek zioten batzuetan Uila, eskaini dietela, ez? Ai, ba. Ez dizu ordainiko, baina Ja. honengatik, ez? Gertatu zaizu noiz bai? Ez, eta eskerrak ez, pues ez nun ongi reakzionatuko segura eski ez, mediku bateri etzaio drogakin ordaintzen, geltxere bateri ez da, zeba konsideratu behar dugu musikaria den norbaitek drogakin, ez? Drogakin baloratzen altzaioonik bere lana, zer du ikusteko. Drogatzia, drogatu nahi dunak, baina... Hori da, eta zuk pagatu soldata, eta gero soldata horrekin bakoitzak egin... Hori da. Droga edo larantxa ekologikoa... Hori da, hori ez nahi sartuko, hori da. Baina ez, espero dute zinor. Eta hortzi, eta egitzen zidea respeto falta bat, bai. Bai, niri ere, kontatu nindutenean hori, ez nuen entzuna. Ja, nik ez da, biarra, eta... Bueno, bai aditua dut, normala dela, edo segun ze musika estilotan, no, bai, pues que a muchos, igual, diruz aparte seguramente, baina bai, eskaintzen zai, niri ez, eta hori, etzait ditzen, pues bueno, pues hori da, zuk ordaindu kartzen duzun bolua edo artista, eta gero artista horrek erabakiko duzen egin diru horrekin, hori da. Nire ditzen bertze profesio bat bezala, eta niri ez da profesio modun bizitzen duten zerbait, baina, bueno, berdin du, osea, nik edozi musikari zerbitzu bat ematen ari, zerbitzu bat ez da gire erran, aktuazio hori lan bat da, azkenin ez? Eta drogarekin ordaintzen ditzen zai lotxagarri. Egia erran. Baloriak entzia. Bai. Eta gainera hori eta baita ere, ja, prejuizio horiekin ere jolastea. Bai, hori da. Ze azkenean, lotzen ditugu askotan ez, farandula ez dakizer, tal. Bai. Horrekin eta, kasu batzuetan, izango da, beste kasu batzuetan ez. Hori da. Abokatu bat ere, igual trajeatua ez, agertzen den bat, eta ez duzu uste eta gero igual ez. Hori da. Horrekin ere. Bai, estereotipuk edo, bai. Egia da, bira, hori egia da. Apari aientziak ez dura deus erran nahi ez. Zure kasuan ere esan. Aparte, bai. Nire aparientziak hori markatzen dit nahi du ez. Jo, bai, ez. Eskerrak ez ez. Ba, hori zure txanda. Nire, bai. Alderaren bat, hor duzu ezabatzeko eta klarera. Bale. Jopa. Bale. Bueno, musika talde bat, ez da... Ez ditu esango da sorpresa. Bai, bale. Baina bai da artista, hori bai. Osa, artearekin lotura du. Bale. Baina, izan daitek ere nahi duzunan buruz, Ja. Ez que kartzen un gauzat pixko pentsatua. Bai, pues jarri. Claro. Vale. Vale. Norbaitek txibatu izu galderaren batekin marko zenuela edo. Bai. Jo galdera tegin marko no, hori bai, pa que no me pillaran ahí un poco... Nik uste bazura beldur pixkot, Bai? Ez, en plan, olaia, mentalízate, no me la líes. Eta broma. Baina, bai, elkartasuna normal. Bai. A ber, zure artea azaleratzeko leku perfektua? Guau, bale. Perfecto. Bai, bale. Bai. Ez que galdera hori niri intzaten behin, Bai. ere bai, eta, ez nintzen inoiz planteatu, eta hori, pues, kostazia, rato bat erratia, kontestia. Iluna bar batin, terraza edo leku irekitan, udako iluna bar batin, nire kontzertu perfektua, bai. Hombre, eske, udako iluna barrak. Bai, hasieran erranun, festivalazo batin, ez tegizu, eta gero ikusi nun nire buru beste nire toki gigante batin bakarrik, terranun ez. Hori ez da leku perfektua nire txatez. Eta badituzu kontzertuak orain udara begira? Pues egiarran ez, eta mira, norbaitek nahi badu, pues hemen nago hori pres nago jotzeko, bino, bueno, badut hilabete honetan herrian egingo dute udanlak prestatu du hori, pues kultura egun edo ikusgarritasuna emateko pixkotez, kulturan ibiltzen garen
Eta egun hortan bai abestuko ditut kanta pare batzuk, eta momentuz, egia da estudentzia hartu nun momentutik, izan dela un parón de todo, mino pres bai nagola. Sortu nahi nun gehiago ere, diska azkenin pasa dire urte pare bat aterin nunetik, orduan nago pixko sortu nahian. Horrek ere bere denborera miko dut, eta bitartean bai ongi heldu zaitela kontzertu jotzia eta orduan ni pres, hori ez, momentuz ez dut gauza hondirikola esperun. Eta torkizunera begira, bai beste diska bat egiteko gogoa, esan duzu bai ez sortzeko, baina beste diska bat, beste formatu batean, adibidez, soinu berri horiekin eta honetaz... Bai, nire proiektu, bai, badut gogoa, musika elektronikoa ere bastante gustatzen zait. Badu lagun bat, pila bat badekina eta orain Bartzelonan dago ikasten musika elektroniko mundu hori. Eta elkarrekin abesti bat sortu gero nola nik lehenagotik sortu banun, eta elkartzen gara pila bat hemen dagonin, bere txera joan, eta azten gara nazten dentik, eta menkanta, eta matxe dut pila bat lagun hori, eta erantzen nahi zaitzongi. Eta nahiko nuke, pixkot bien artin fusio hori, nik ahotsa eta katxa ritmoa eta sartu, eta bera, sintez dentik. Eta bai, fusionatu pixkot hori. Gehiago rollo elektronikoa, edo bajo gehiago, ez dakit. Bai, zerbait hola. Beraz hori dut, hor... Bai, badut burun hori, bai. Ba, primera. Bai, a ber, bai, musika aldeetik gustatuko zitzean dena itea. Baina, batzutan ez zinezkoa da. Ez, mioz, nahi zela izten, neuterran, eskaitzen mazen talde batin kumbia bat kantatzera sartzia, pues ere bai, ingon un gustora, ingon ura, bai. Salsera. Vale, pues claro, baita ere garantitxo ez. Bai. Eta, enkasiamendu hori batzuk nahiago dute ez, baina beste batzuk hori, pues, adarrazko ukitu. Bai, ni bai. Esploratu, Ni bai, alita gehien. Bai, egiarra bai. Pues primera noraia bat sorte, Vale, mila esker. Zeren proiektu guztietan. Bai, mila esker. Sintesi hori edo... Hori da, a ber, zuen belarritara jetzuna garen, eta eskerrik asko. Eta gonen gara. Vale. Venga, mila esker. Pauso urduri batez zara ego nire buruko amildegiak zen bertigo nahi ez dudanik ez dut egingo berriro nahi ez dudanik ez dut zergatik ninduten emakume sortu nire burua ezin dut hainbeste zigortu saiatzen ez denak ezin dulako lortu saiatzen ez denak ezin korapioak askatuko ditu barrenetik ustu bizirik sentituen hasiez gero ezin naiz gelditu nire ahotsak korapioak askatuko ditu askatuko ditu askatuko ditu askatuko
bezala. Oiola arruz bustiz belarrien azala. Musikaren erritmoak agindu dezala. Musikaren erritmoak agindu dezala. Barrenetik anustu bizirik sentitu inasi ez. Gero ezin naiz gelditu nire ahotsak korapioak askatuko ditu. Barrenetik anustu bizirik sentitu inasi ez. Gero ezin naiz gelditu nire ahotsak korapioak askatuko ditu. Askatuko ditu, askatuko ditu, askatuko ditu. Askatuko ditu. Ezin naiz gelditu, ezin naiz gelditu. Ezin naiz gelditu.
eguzkia, ilargiaren esklabo.